Larraulea baserria etorri gineanen bertako baliabidek aprobetxatzea eta bertako lurrai ere zerbait eskaintzea geneukan gogo hori. Horregatik gailendu zen erlezaintzan aktibidadea eta horregatik hasi genuen mellifera egitasmoa martxan. Duela 3 urte hasi ginela lanen honekin eta geroz eta ilusio handia esperientzia hartzen goazen einen bai. Eta aurten 2. uzta izan dugu. Lehenengo aldiz merkaturatu dugula gure eztia. Erlezaintzan aktibidade daukan bentajatakoa da, gainean egon behar dezula jakindare, ez dela egunero goizta iluntze behiak edo ardi bezala gesten ibil behar dezun aktibidade. Orduan askatasun bat ematen dizu. Hasieran pentsatzen nuen milak erlen aurren beldurra sentitoko nula. Baina gero hasi nintzen unean justu sensazio kontrakoa izan zen eta erlekin konektatzen ikasi dut. Erlauntza irikitzen dezunen eta ikasten zoazen einen konturatzen zea, noiz dauden haserre, noiz daude lasai. Ikasgai garrantzitsuna denetan beraien ritmora egokitu behar dezula da. Eztia ekoizteaz gain, propoloa eta polena ere ekoizten ditugu, denak ekologikon. Pixkanaka, asmoa da handitzen jutea. Gure eztia gainerako baino ilunagoa da, eta horrek landareri angati da, azkenen sasi eta gaztaina asko daolako gure ingurun, eta langile fina dialako gure erlek ere. Sukaldean ibiltzea asko gustatzegu, eta anaiei rezeta goxo bat eskatu diot, bai polen, eztiz eta propoleoz osatutakoa, eta ikusiko dezue, ze rezeta goxoa dan.